zuek, pentsatzen denik, zuen burua euskalduntzat joko duzuela. Hor batek galdetzen bali bat zezue karian, zue zetzeate euskaldunak. Ezta? Eta euskalduna zeate euskera zari zeatelako. Eta gaztelaeraz aritzen dianak kastillanak izango dira. Ez? Eta euskaldunak hizkuntzaz eta castellanoz ari diranak ez dira euskaldunak? Zer dira da? Abertzale asko dago euskaraz ez dakina. Claro. Orduan beste zeo zer beharko genuke. Eta gure buruari zenbat galdera egiten diogu eta erantzunak nik ez dut esango ez da gutxiago ere historian daudenik. Baina historian badaude pistak, badaude arrastoak edo aztarnak. Gero historia bakoitzak interpretatu egiten du nahi duen bezala. Guri askok esaten digute guk ez dugula politika o historia hitz egiten politikaz baizik. Bueno, ez dago historiari buruz, herri baten historiari buruz, politikaz ari gabe ez dago kontatzerik. Azken batean, gertatutakoak gertatu dira. Baina kontaketa egitea, interpretazio bat egitea da. Gauza batzu nabarmenditzen dituzu, beste batzuk ikuspegi batetik ikusten dituzu, eta ez guk historia egiten duen denok, egiten dugu nolabaiteko irakurketa politikoa. Beste kontu bada alderdia. Hori beste kontu bada. Baina Espainiaren ikuspegitik, Espainiaren historia gu barru sartzen gaituenak, hori bere politika egiten dutera. Ez izan zalantzarik. Baina hau behar bada gauza berria da. Ikusten da ondo? Bai. Zuek badakizu zer diran Euskal Herriko lore jokoak. Baina apenas egiten dira, beste antzekoa bai. 19. mendean, jada Nafarroko erresuma galduri zegoela, zenbait jende aberatz, jakintsu, kezkatuta euskerak zeraman norabidea, galdu eta galdu eta galdu, euskararen aldeko nolabaiteko ekintzak edo egin behar zituzten. Bersolaritzak, pelota partiduak, poesia eta prosaren literatura txapelketak, eta horien artean antolatu zuten kongresu bat. Euskal Herriko ohiturei buruzko kongreso bat, 1897an. Ponentzia bat bazen izenburu honekin. Euskaldunek badute historia, ala? Gizon honez zalantzan jartzezun, Euskaldunek historia daukagun edo ez. Eta etzan edonor, Andrea Plante, Sociedad de Letras y Artes deko elkarteko presidentea. Gizon jakitsua, karguduna, eta nunbait, Donebane Loitzuneko alkateak, behin, esan omen zion, Goienetxe jaunak esan omen zion, Euskaldunak emakume zintzoa bezalakoa dira, ez dute historiarik. 1897an gaude. Zertzan orduan emakume zintzoa. Basarren jaio, aldameneko basarrekoekin eskondu, eta hortxe bukatzen zen bere historia, bere bizitza, etzakan historia. Ez? Historia ez daukaten hazian hor kalean eta egitzen zianak, eta Ameriketa guten zianak, eta agian, baino emakume zintzoak, horiek ez dira zintzoak nonbait, emakume zintzoak ez daukate historia, Euskaldunak olakoak omen dira. Beste batzuetan esan du da, Euskaldun fededun pekaturik egiten ez duguna, eta oso zintzoa garenak eta. Baina Frantziak eta Espainia jakina, Frantziak eta Espainia badute historia. Historia oparoa gainera, haundia. Gure historia nuen, gure historia txikia da. Beraiena haundia da. Euskal Herritar Euskaldun, ala Nafarrak. Zer? Ja. Pentsaten behar duzu,
esango nuke, asko akatsa handian sartu gabe, gure histori politikoa Nafarra dela. Gu euskaldunak izango, hizkuntzak ez dago zalantzari, baina eske bestaldekoak eta gu hizkuntzaz. Baina politikoki, nun euki dugu ba. Baina zalantza asko dauzkagu eta galtzailea beti konplexoz beteta geratzen da. Eta gu ja ez gea Nafarra baizik eta euskaldunak, eta Euskal Herria eta 7 probintzia, eta foruak. Eta ikusi zazue, begiratu, historia liburuetan, ETB-ek egiten dituen, ez oraingo ETB-ek, lehengo ETB-ek ere. Egiten zituen historiari buruzko reportajeak, nola oso garbi erakusten diguten, Barandiarenen garaian eta Michelenen lanei esker, nola euskaldunak gaude hemen betidanik, eta euskeraz hitz egiten zen betidanik. Ez dago oso garbi erromatarrak egon zidan edo ez. Badaude bainik doktore eta gainera bere burua oso jakintsu konsideratzen dutenak, esaten dutenak, hemen euskeraz eta bainik ere euskeraz ari balima bera, da erromatarran garaian eta gero ere euskaldunak ez dialako batu nahasi besteekin, mendietan ihes egiten genuen, eta horren erromatarrak eta horregatik inguru guztia latinaren menpe geratu da eta hemen euskera salbatu da. Zergatik salbatu da euskera da? Baskoia oso timido eta lotzati eta osto egiten dutelako eta kasualidadez. Agian beste batean hitzengo dugu. Ia kasualidadez, mantendu da euskera, mantendu da bizirik, latinak jangabe, beste inguru guztiak janduen bezalaxe, kasualidadez, horregako batalla bezala. Beste horregako batalla bat kontatzen digute hizkuntzarekin. Areginan historian. Oso garbi daukagu, Arriaroan, Kobazoloetan, euskalduna ginela, eta gero hortik, kolpetik pasatzen gara, baldatean, gerra karlistetara. Ez dago ezer, tartean. Eta berriki hartu dut, nola da historialari, Martin Ugalde. Martin Ugalden zea, kontatzen du hori, kontatzen du guk errege gogoen zerrenda ikasi genuen bezala, Nafarroko erregeen zerrenda bat hango Nafar errege goi mailako jende horri, bai, ez daka eraginik gure historia eta segitun sartzen gara foroetara. Eta gurea dira foroak. Gure identitate politikoa dira foroak. Fueroak. Claro, Espainiko erregeak, gure legeak zin egin behar du. Nahi balimadu jarraitu. Baina lehenengo gerra karlistan Bergarako besarkada horren famosuan akordio batetara iristen diranean, akordioan esaten da puntuetako batean, garrantzizko puntu batean. Foruak errespetatuko dira, monarkiaren batasunen konstituzionalaren kalterik gabe. Hau da, foruak bai, baina beti ere konstituziorik kalterik egiten ez badio. Eta zeinek erabakitzen du kaltea egiten diotetaz? Zein da arbitroa? Beraiek dira. Hori da, 1873, lehenengo gerra karlista. José Luis Rodríguez Zapatero, 2011, iraila. Iaz, España plural, sí, pero España. Vasco, fuero, concierto económico, autonomía, ¿hay? La pluralidad, la diversidad, el mundo de la multitud de culturas, ¿hay? Hori dena bai, baina España. Kontuz. Pensalari, historialari, aritu bat. Antonio Lorza. La misma existencia de fueros en cada uno de los territorios vascos refuerza la idea de que Euskadi o Euskal Herria
nunca existió como entidad unitaria en el pasado y por consiguiente nunca pudo gozar de una soberanía de origen. Alegia, zenbat aldiz entzun dezue zuek ez dezuela izan estatu bat inoiz, historia. Zenbat aldiz, esan digute. Eta hori demostratzeko esaten dute, ez, Bizkaiko forua, Gipuzkoako forua, Nafarro foral beste gauza bada, foru desberdina dira, baina zuek bat, Euskal Herria bat, ez da inoiz existitu. Entidade politiko bezala. Hori da froga bat esateko, bai, diversoak eta pluralak eta multikulturalak bai, baina Espainia. Hori ikusita, Sabino Arana, gauza asko dituzun ondo, beste gauza batzuk esan ondo, baina konturatu zen. Eta konturatu bakarrik ez, baizik eta bere garaia tokatu zitzaion, bizitzea. Eta garaia hartan, naziotasunaren konzeptu hori goraka, bai, modan zegoen gauza da. Baita ere, nazionalismo hori arrazari, obolari eta etniari eta lotuta egotea. Eta Sabino Aranak esan zuen, Julio Cesarrek esan zuen gauza berbera. Gu ez gehala ez espainolak eta ez frantzesak. Baina ez dakigu zergatik nola historia eta beha, baina gu ez gehala ez espainolak eta ez frantzesak, utzi pakia. Gu gehala, bai? Eta asmatu zuen, Euskotaurrena eberia Euskadi da. Baina ez zuen referentzia egiten gure historia, baizik eta geha. Zalantza aldaukagu gure hizkuntza desberdina dela. Zalantza aldaukagu guk erabaki behar dugula, Espartak esaten zuen bezala. Baldaka garrantzia erregea haiek zer egiten zuten edo, esan da gure borondatia nahiko. Zein berra galdetu, bakoitzaren borondatea zer dan? Sabino Aranak oso garbi izan zuen. Hau, Euskal Herria da. Ez, Euskadia da. Barak esan zuen Euskadia. Baina segur asko, Euskadi izango zen beretzat hasi-hasieran Bizkaia, baina jendeak berak referentzio hartzen duenean, ez da ja Sabino Aranan idea, baizik eta jendearen idea. Eta jendearen idearentzat Euskaldunon aberria da eta Euskal Herriak gauza bera izan da, oan dala gutxi arte selekzioaren kontu horrekin hasi geran arte. Eta asmatu intzun bandera bat, berak, eta egon hor dauka eskubidea asmatuko. Besteak ere noiz pati asmatuak izango ziren. Alegia, ez dagoela bil jaiotzen sinistu beharrik, jaiotzeko eskubidea daukagula jakiteko. Esaten digutenean, eske zuek etzeate inoiz estadu bat izan eta zer. Zuek estadua izan baino lehenago etzinaten. Eta noizpatxe, Amerikanuak ere etziran estadu bat, eta santzoten estadu bat, bihurtuko gara, hori da estadu bat egitea, Ez da beharrezkoa lehendik eukitzea. Gudako bentaja da, lehendik bagenula, baina besterik ez, Nahikoa da, herri horrek borondatea bali madauka, nahi bali madauka, konbentzituta bali dago, berak eta indarra bali madauka, berak estadu bat sortzeko ez da gehiago behar. Yolanda Barcina, 2012ko otsaila, joan lindia, bantxe bertan, esaten du, Nafarroa es esencial para esa Euskal Herria política que nunca ha existido y en la que el nacionalismo quiere incluir a este territorio, como sea, porque sin Navarra no tienen una historia que pueda justificarse separada del conjunto de España. Aspaldi ez da esan olako egin borobila. Porque esa Euskal Herria política nunca existió. Egia da. Euskal Herri, euskararen herri politikoa ez da existitu, historian zehar, nik ez eta aukitxu. En la que el nacionalismo quiere incluir a este territorio, ¿por qué? Como sea, porque sin Navarra no tienen una historia que pueda justificarse separada del conjunto de España, baina Nafarroakin bai.
Nafarro beherakin badaukagu historian justifikatzeko Frantziatik independentea izan ginala, estado propio izan genula, eta hegoaldean Nafarroa, ez Nafarro behera pensatzen du Nafarroa, baino Nafarro badaukagu historian justifikazio bat esateko estatu bat bai, izan geha. Arrazoia dago. Bere hitzetan arrazoi borobila da. Hori, interesatzen zaigu. Nafarroakin badaukagu justifikazioa esateko que podemos aspirar a ser diferentes de España. Político. Azken batean, Nafar ikuspegi ontatik, ari gera Navarralden aspaldi itxotik 10 bat urte edo lanean. Eta lanean ari gara mezu hau edo zabaldu nahian. Eta ez, historiak ematen digulako nolabaiteko zilegitasun bat estadu propioa izateko. Ez, zilegitasuna ez dago. Zilegitasuna dago jendearen borondatean. Baina historia, badugu historia. Naiz eta emakumeak oso zintzoak ez izan, eta gizonezkoa bastante puñetero ean, euskaldunak historia badaukagu. Barkatu baino, bai, badaukagu, eta oparoa. Eta nun dago gure historia? Hemen. Nafarroa eta Nafarroko gazteluak ez daude oraingo Nafarro garaian bakarrik. Hemen ere badu. Gaztelua zen, harri batzuk, bai, baino izanaren arrastoa eta mezua erakusten diguna. Egon ziren. Eta nun ereki zituzten Nafarrek, eraki genituen Nafarrok gazteluak. Hizkuntza eta lurraldea kontrolatzen genuen eta habitat genuen horretan. Hor daude gaztelu Nafarrak. Zebollera eta Errioxatik bera gaztelu Castellona daude. Eta Gailur eta Zaragozan behin erakunde politikoak eta referentzi politikoak galduta erreferente kultureretara jo bali madegu, beste ikur batzu landu bali maditugu, ez aldira gurea, pa. Ez alda ikurrina gurea. Ez aldauka jendeak asumitutak, hartutak, beretutak, ikurrina ere gure simbola da. Baina horrek bastante inberaldua. Gure ikur historikoa izan dana. Ezen aldute elkarrekin bizi. Lasai, etxaia saiotuko da, elkarrekin bizi ez daitezen. Saiatuko da, baskoia, beroiak, karistioak, anak eta hori egiten. Eta ez dute azpimarratuko gauza berberetan hitz egiten ari gara. Eta etxaiak asmatuta dauka beste paradigma bat. Gauzak ikusteko gure identitatea esplikatzeko beste modu bat, beste paradigma bat asmatuta dauka. Eta da paradigma probintziala. Hasieran mapakin jolasean ibili geranean, bai, Gipuzkoa, Bizkaia, ras, Nafarroa Garaia, ras, Errioxa, zer dira hori, probintziak. Hemen, adin pixka bat daukagun jendea gaude, normalean nolokaitzalditara gaztetxok ez diatortzen. Baina nire garaian txisteak izaten zian. Ba un francesun espainol y un vasco, eta beti irabaztezun el vasco. Beti. Eta orain? ¿Cómo se distingue a un bilbaíno en el aeropuerto de no sé dónde? Eta bilbotarra, ¿cómo se distingue a un guipuzcoano? Orain txistea dira, gipuzkoarro bizkaitarren kontra, edo nafarren kontra, eta nafarrak gipuzkoarren kontra, probintziak. Bimila eta behatzean, jokatu zen kopako finala. Erregearen kopako finala. Bilbo, Atletik, Barça. Garai hartan, Espainiko erregeari buruzko olako zea bat atera zen. Hartza bat akatu omen zuen
eta Franco hori jartzen zioten, arraiak eta beak arrantzatzeko. Honi nunbait hartza moizkortuta jarri omen zioten. Eta la Copa del Rey izan, el Rey de Copas. Eta partido hartan, izan zen gakoa, sekulako txistu joa izan zala, bai? Sekulako txistu joa izan zen, honen kontra. Batz ezate? Eta ziren katalainak eta euskaldunak. Batera eginda, eta el Rey de Copas bihurtu zen el Rey de Pitos. Eta Atletikek galdu eta hurrengo egunean, bazter guztietan azaltzen zen kartel hau. Se vende Gabarra, a estrenar recién barquilla. Alegia, Giputxik ez genuen hartu referente bezala, ikurra bezala, sekulako txistuka jo ziotela ara juntzianaren egintzagut. Ara juntzianak, eta gehiago esate ziguten kalean, baino espazeate jun behar partidoa irabaztea edo partidora zerta juten zeate. Asumitzen bari badezue, han partido jokatzea eta erregearen kopa, zuen horabait, Espainiko selezioan eta bezala ari zeate. Berriro, ez da azpimarratzen han izan zen txistuka bat, baina eta, Atletik galdu du. Hori da paradigma forala, hori bultzatzen dute etxai aldetik. Eta hori da, Euskal Herriaren historia nafarra. Honen, eskerrik asko.